Egunon, txikiz. Zer modu zaudete? Bueno, badakizue gauza bat? Gaur nire amatxo ikustera joango naiz. Ze atxo ez nintzen joan, ez nekielako ondo joan al nintzen, edo ez, eta ematen du baietz. Así que gaur ikusiko ditut amatxo eta itatxo. Eta gaur ekarri dizuet ipuin bat super barregarria, ikusiko duzue. Bueno, laguntzak, prestatuko gara? Venga, begiak ondo ireki, itzi, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, vale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, venga ba. Beitu. Otsoa galtzontxilloetan. Zea raro, ez da? Ze otsoek ez dituzte erabiltzen galtzontxilloak. Ikusiko dugu? Beitu zelako galtzontxilloak, marradunak, zuenak politagoak dira, ez da? Beitu. Otsoa mendi tontorrean bizi da. Basoan animali guztiek beldur diote. Beitu. Animali guztiak gauza ezberdinak egiten dituzte otsoaren kontra. Beitu, egunkaria saltzen dute, eta egunkarian otsoari buruz hitz egiten dute. Eta trampak ere saltzen dituzte, eta txoritxoak ere saltzen dituzte. Abizatzeko otsoa noiz datorren. Kartelak ere badaude desagertu diren animalitxoekin, beitu, irutxorrikumeak dira. Eta karate bebai erakusten dute, otsotik defendatzeko. Gauza pilo bat saltzen dituzte, liburuak, otsoari buruzkoak, eta badaude bebai, urrak saltzen dituztenak, esaten dutelako, urrak janezkero, otsoak ez dizula minik emango. Danak otsoari buruz hitz egiten dute. Zerako beldurra ez da? Bai, eta bere hortzak luze-luzeak dira. Eta bere gorri-gorriak eta mundiak eta mutur luzea. Eta bere ilea tente jartzen da. Animalitxo guztiak beldur diote otsoari. Eskerrak otsoaren kontrako polizia agertu dala. Otsoa dator! Ai ama, animalitxo guztiak izkutatzera joan dira. Beitu bakoitza beretzera. Polizia bakarrik geratu da zain. Ai ama, danak aldekin dute. Otsoa datorrela. Beitu. Eta orduan? Otsoaren muturra ikusi dute. Eta mutur horren azpian, hortz luze-luzeak daude. Eta horien atzean, berri gorri eta maltsurrak. Animali guztiak, ai ama, dardarka daude. Eta orduan, otsoa agertu da. Hori otsoa da? Ez. Hori ezin da otsoa izan, begira zelako galtzontxilloak daramatzan. Zelako sustoa eman diguzun, pentsatzen genuen otsoa zinela. Baina, otsoa ni naiz. Zu? Ez, beste otsoa, hangoian bizi dena. Baina, ni hangoian bizi naiz. Ez, beitu. Zu ezin zara otsoa izan. Zure begirada ez da maltsurra. Eta zure ilea ez da gotente. Eta zure hortzak ez dira horren luzeak. Zu ezin zara otsoa izan. Bai ez, ni naiz otsoa. Ez. Otso maltsurrak ezin ditu eraman horrelako galtzontxilloak. Galtzontxillo hauek. Dira nire gustoko galtzontxilloak. Ze ni menditontorrean bizi naiz, eta normalean hotz pilo bat izaten dut. Eta etzetik kanpo arrokan ezertzen nahi zenean, arroka
oso hotza dago, eta ipurdia gainean jartzen dudanean, au! Oihuka egin behar dut, arroka oso hotza dagoelako. Eta gero, basora joaten nintzenean, ezin nintzen inon ezeri, dana hotza eta guztita zegoelako. Eta horregatik begirada gorri-gorria jartzen zitzaidan, eta hilea tente hotz handia nuelako. Baina galtzontzillo hauek jarri nuenetik, ja ez daukat inongo hotzik ipurdian. Baina, nondik atera dituzu galtzontzillo hauek? Ba, opari bat dira. Opari bat, zeinena. Nirea, esan zuen ontzak. Hotza zeukan ipurdian eta galtzontzillo batzuk egin nizkion. Baina, galtzontzillo batzuk egin zenizkion? Zer, debekatuta dago galtzontzilloak egitea ala? Ez, zu, otxo gaiztoa zara. Gainera, animaliak jan egin dituzu, bestela, nun daude irutxerrikumeak, desagertu egin dira. Baina, ni ez naiz izan, ni atzo erosketak egitera joan nintzen. Gainera, nire galtzontzilloak poltsikoak dauzka, eta hor gordetzen ditut poltsak. Baina, hori ezinezkoa da. Eta nori salduko dizkiot nik orain otxoak ezartzeko eziak? Eta nori hitz egingo diot nik otxo gaiztoei buruz? Eta nork erosiko ditu nere trampak? Eta inork ez du egunkaria erosiko, bakarrik otxoari buruz hitz egiten dugu, zeri buruz hitz egingo dugu orain? Pentsatzen dabil. Berak urrak saltzen zituen, gogoratzen duzue. Eta gu otxoaren kontrako polizia gara. Otxo gaiztorik ez badago, zer egingo dugu? Ez dugu ezertarako balio. Ba, hori ez da nire arazoa. Eta otxoa alde egin zuen bere etzera. Beste animaliek ezekiten zer egin. Eta orain, zer egingo dugu? Ja ez dugu inongo beldurrik. Inork ez du egunkaririk erosi nahi. Bitu urtsintza lanean dabil. Zer egingo du urtsintzak? Beitu zer egin zuten orduan animaliek. Begira. Urtsintza. Zer dabil egiten urtsintza? Ja ez ditu urrak saltzen. Edo bai. Aizu, eta orduan, irutxerrikumeak, nun egongo dira? Urtzintzak, irutxerrikumeak, zatitan moztu ditu. Eta saltzen dizkie animaliei, esanez, urrak direla. Eta alabada edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Ai, ama! Aizue, urtsintza gaiztoa! Eta zer gertatzen da otxoekin? Beti pentsatu izan dugu otxoa gaiztoak zirela, eta batean ez dira gaiztoak. Arkumetxoen lagunak egiten dira, eta galtzontzilloa janzten dituzte. Bai, ez dira horren gaiztoak, ez da? Gainera badakizue gutxi geratzen direla, eta zaindu behar direla. Baina basotik ibili behar dira beraien kabuz, bai, ez dira txakurrak bezala. Bizi behar dira azke. Bueno, laguntzak, gustatu zaizu ipuina? Oso polita da, ez da? Niri pilo bat gustatu zait. Urtsintza pizka bat gaiztoa, bronka bota behar diogu. Bueno, laguntzak, egun zoragarria pasa, eta bihar, beste ipuintza bat kontatuko dugu, bale? Agur, agur lagunak!